neskatia bat. Jonek 7 urte zituen, eta etxe polit batean bizi zen basoaren erdian. Gau batean, ipurtarri bat ikusi, eta bere atzetik joan zen, basoan zehar. Halako batean, iratxo bat agertu zen, eta esan zion. Etorri nirekin erreginari gana. Jonek iratxoaren hotxekin esnatu zen, eta lehenengo ikusi zuena, gazten handi bat izan zen. Jonek izututa esan zuen. Non dago eta non zarazu? Mundu magikoko iratxoaren zean. Erreginari gazteldu parean zude. Jonek berri. Zer erregina? Mundu magikoko erregina. Zer egiten dute men, ez dut ezer ulertzen. Erreginaren alaba, hau da, printzesa, erabat egin dute, eta nola zupera zuzun, zuzako zara orain egin. Printzesa. Jonek erantzun. Nola printzesa, nola galdu, zer? Azkenean gaztelgoan sartu eta erreginarekin hitz egitera joan ziren, dena azaltzeko. Joneri zen dena azaldu zion erregina. Nire alaba basoko erregina beltzak eraman dut, azinez nire alaba barik egon, bezala herritarrez pentsatuko dute erregina txarra naizela. Halako batean Jonek galdetu zuen. Eta ez zen muro ganorra bere bila joatea ni hartzea baino? Iratxoak azer erantzun. Erregina bertxile urte bidero bat. Gauatan Jonek ohe handi batean egin zuen lo. Baina oso triste zegoen bere amatxo falta botatzen zuelako. Baina halako batean norbait hartu zen leihotik. Neska bat zen eta bertu zantzita zegoen honek esan zuen. Zuzera zentzita berrian, ni Ana naiz eta aztero zentzen dut. Bueno, hori inork ezatik. Jonek erantzun. Ongia, zertareko izara? Eta dira, printzesa ematuko gara, eta ez dira beharrezko zuen zulotea. Jone agituta gelditu zen, Anak esan zuenagatik. Hurrengo goizean, herritarrak kejakakoan ziren erreginaren gaztelera. Nola zainduko duzu zure herriak ziba duzu zain zure alaba? Bai, arrazoia du. Orduan, erregina azterre bizien jarri zen eta herritarrak kartzela hartzeko agindua eman zuen. Lagun ikartelanez, ez kexatu hainbeste, nahikoa dut bezalako bat aguantatzen. Herritarrak kartzelara joan da, eta Jonek bizitatu egin zion. Laizzer entzeingo zera, nina zelako printzesa. Eskerikako printzesatxo. Handik aste batera, herritarra izten eta bere aizka Jonek eta Anarekin pastora joan ziren printzesaren bila, abenturak bizitzera. Erregina gaiztoaren basoan zeudela atzak agertu zen, eta herritarrak eraso egiten saiatu ziren. Baina azkenean ez zioten minik egin arte. Atzak entzui esan zuen. Ez egin minik, ni zuekin batean nahi dut bakarrik. Oso ondo, zuku baituko gaituzu. Eta denak batera basoan zean joan ziren. Eguzkia egiten bezain laster, denak jaso eta printzesaren bila joan ziren. Begira, han dago erregina beltzaren erreinua. Haze beldurra. Beldurra? Beldurra jaten hundiako kaferretean. Guazen printzesa eskatzera! Zai, guazen! Poliki gazteluan sartzen saiatu ziren, baina soldatu bat zegoen artean, eta atzetik sartu ziren. Baina halako batean, dralgoi bat agertu zen, eta atzak atzerre oizupatu zuen. Eta bostak ezairak igo zituzten zizku bizian. Ana, norbaiten ahotsa entzun zuen eta denak izkutatu egin ziren. Ana agertu zen legin beltza. Ja, printzesa orain nirea da eta ez dit inor kenduko. Baina momentu horretan Anak interezko zikoa eman zion eta erregina oiuk hartu zen. Lagundu! Nun dago printzesa, eta orain? Bai,
baina akta basoan geratu behar zen eta esan zuen. Ni hemen geldituko naiz, zuek joan. Ana esan zuen. Ez zuek honek nik ez dut janari emango ditut. Azkenik denak mundu magikora bueltatu ziren. Heldu eta zuzenean erreginaren gaztelura joan ziren. Princesa bera amarekin erabatera. Erreginak bera naba ikustean esan zuen. Ano, atzo, falta bota zaitut, errogi eta eman bezarkada bat. Orain bai, azkenean princesa Ana, Arza eta herritarrak lagun egin ziren, eta Jone iratxoarekin batera bere mundura bueltatu zen, bere gurasoekin. Eta Jonek nahi zuen guztietan joan zen berriz mundu magikora, eta erreginak beltzak kartzelara eraman zuten betirako. Txalo.